Gurien! Aixo, ni Aimar Olaizola naiz. Olaizola biharrena. Goizutarra eta pilotan magina txapel irabazitakoa. Betu, hau lauterdin, hau buruz buru, hau musian goizutan irazinun, hau binaka, hau de buruz buru, hau de lauterdin da hau azkenekua. Eta hit, zertan irabazinun. Ni Asier Olaizola naiz. Olaizola lehenengoa. Eta txapelak, Olaizola nahiak gea. Guri pilotan jokatzea zabarte eitzen aritzere gustatzen zaigu. Oia, asko botatuko naiz ni. Bai, baina ni beti bat gehiago. Pik, pik! Pip, pip! Ni gauza bat zan nahi nun. Ni Asier Olaizola naizela. Olaizola lehenengoa. Ta ez, Olaizola kiskurduna edo Olaizola biharna anaia. Ya está bien, hombre. Oye, botillero, tú, el de la permanente. ¿A qué no me dices eso sin red? Oaine, babil, oaine. Honek geldi. Ikusten zuen nola eroin ezten. Honek geldi eta peluga batu dute. Txakur hostia honekin. Honai. Ikusten zuen bezala, eitzen gabiltza. Asko gustatzen zaigu eitzen aitzia. Ta hau, gure eseter inglesa da. Hala gizuen nola izena duen? González. Parraldi, garri genuen da. Txakur nola da. Bai. Arroin da bil, baina, González, arroin da, Guri pilotan jokatzea zaparte, sardo ere gustatzen zaigu. Eta sardo ederra egiten dugu. Txatx! Asier, baina badakizu zeinan sardoteiko haragi hobena? Gaztiana? Pelikuletan bigarrengo zatia okerrago izatu hemen da. Olaizolen kasuan alrebes da. Bigarrena lehenengo baino asko zolia. Hauxe izan da plana, lagunok.